Donostian Pakito etxe barrinan txon, tertulia zaleok hau bai da zorion, gustuko ez badezu martxata hor konpon, guaztear baigoaz nahi badezu egon. Antxon, alderdi, zemoz. Partalde hor, ondo. Etxe barrin, Bai, hemen gabiz. Betiko txakon. Bai. Aita zemoz dago, ja errekuperatuta o ja... Bueno, bai, hor dabil, oino beto, oine dieta jakin batekin eta zain inbier, baina bai egun, badoi pizkana. Goraintzi aitai, al príncipe. Aurreko batian Ulises entrevistatu non, aste honetan edo igoko dut, Ulises bakizue Bai. Dania jokatu zuna, eta Mexiko kontuk, eta, bueno, el príncipe, eta nola bien kontra jokatu zuen, da, alta bestia, eta, bueno, Kakito, temoz? Ondo, eta zorion bertsuagatik, Bai, gustatu zait? Bai. Ze nota jartzeiak? Bueno, zazpi terdi, zazpi, hola. Bueno, gero irea, epaituko dut irea, gero. Bukaeran botakoek, zerbait ukikoek eta. Gure artean, pixo bat altu xamarra mango dugu, osea, gure artean. Bestiak jesteko beste batzu bazaudek. Bakito, galtzak bete lan, ez? Abil batea eta bestea, Berritxun, Gernikan, Laizter Munitxibarren ere bai, eta, bueno, ez aiz gehatzen. Bueno, Berritxekua gonbite oso politia jasonin, lagunon bateatik, aurreko urtean ere bai, eta egualdilea kaskarra zegoen, ara juteko, baina, bueno, animatu ginen, eta pena merezi izan zuen ara joatiak, zeren ansartzea, egualdilea no batxarra zeon, ja jendia goixa marsartu zan frontoia, eta egite larun bat, armailetan larun bat lagun edo horrela, eta ja lekuak hartuta zauden, haizian jokatzen gaztetxuk, eskolako gaztetxuk, etkinela, binaka, haizian jokatzen, ez dakizen bikote zian, dozen ardi bat 8 bikote, neska mutikuk, nahaztuta, o berdin, bazian, bakarrik neska zianak, bakarrik mutilekoa zianak, nahaztuta, eta, bueno, txoatzen, haidi begira, zen, Antxonek ederki daki, han badaude arribitxi batzuk, datozenak, jaten zilua eman zian aurreko mutiko bate txikila nola gelditzen zuen errebesakin, nola altxatzen zuen errebesakin, eskubila guaindikan indarraskoik ez dauka, eta gero neska pare bat ere ikusi ditun, eskubilekin neska 12 bat urte hola, eta gero beste neska mota bat, metaurreko duna Javier Argoitian biloba, ez da? Ziara. Bai errebesez, bai eskubiz, bueno, nola jokatu. Eta, bueno, haiekin disfrutatu genuen, da gero nesken partidua, iasko txapeldunak, Ileak Arakistain, eta horretaz hitzen gehiago Berritxukua... Galdetu nahi nion Antxoni, Berritxuko plaza aspalditikan, hori jende asko eta pilpilian egonda, gora egin du azken urteotan, edo betiko martxan dabil eskola, kluba? Ez, bai, ume aldetik eta asko daukeguz, ondarrutik eta ume pio bat etorri, Berritxuarrak bertako ebe asko hasi die martxan, eta hori, pizkat pakito izan da bena, ez? Neskak be bastante hasi die, mutiepe bai, eta aurreko niko izan, gaztienak ziren, baina bai, bi kiniela jokatu ziren, ez dakit ziren, 6 bikote lehenguen da bigarren nien 8 edo, baina oso, hori, 12 urte arteko neska mutikoek ziren. Egunero kantxa betia, neska mutilekin? Larregi, bai. Azto zuen, arratzalde dana beteta, gure partidu jokatzeko iluntzien hasi behar, nik atzuk ireban partidu eta gabeko 10 pasauen ametxu gendun. Zein dabil, Roberto Leku aita, edo Aita. Aita oraindik segitzen du, Federauekin bai. Federau mailara artekuek kadete baino txikixau dienekin Ander Bilbao ibiltzen da. Ander Bilbao. Eta gero ja Federauekin leku aita. Ederki, bueno, ikusi, esan diguzue, izton ambientia gontzala Berritxun, armailiak lepo,
pelotari oi asko ere bai, partiduak bikainak Antxon neskek aurrena jokatu zuten, Iartek eta Araiek zean kontra. Zuen pixkat, Eta maian kontra. nola? Lur eta maian kontra. Hori da, Lur eta Mariaren kontra. Zemozko partidua, Antxon? Bueno, bai, partido orekatu izan batez, bez? Hirugarren zetera juzan, nik uste dut partidu edarra izen zala. Igual, arai ibilizan pizkate flojo bukaeraldien, eskumaz hoi baino min gitxia itzen, eta nik uste dut igual hortik dekantau zala Lur eta maian alde. Bueno, eta gero, mutilen arteko partido importantia, potentia, berritxuko Mastersak, Pakito Erkiagak eta Aratz mutil gazte bat, bertako arrobikua, ez? Oso jende guztiak hitzonak besterik ez dauzka Aratzi buruz, Urreisti eta Lekeren kontra. Bada zerbait, Bai, nik aurreko podcast batian Josu Atainek hitz egin zuen Aratzi buruz eta esan zuen hor pelotari handi badagola horratzian. Markinan pixka bat jesten dela, oituta berritxun, da gero Xanti Olabek ere esan zuen berritxun, da berritxun jokatu esperan, da esan zuen hor honenen parean ibiliko dela. Da nik, naukan guzteko gogoa eta kantxaratu zan bezain askar kontuatu nintzen ikusi janula. Aurreko urtean, finalen eunian, jokatu zuten eskolakuk eta atzian jokatu zuten Aratzek eta hortziren lehen guzua, uste dut amets izan ziala. Jokatu zuten. Nik uste dut anaiak, bere anaiak, Inarri jokatu gala. Anaiak, 14 eta 15 urteko. Bai, anaiak. Aratzek 15 urtekin, jode nola ematen dion. Hor, atera zan bezain azkar kontuatu nintzen aurreko urtean ikusi jandula. Eta espektatiba handia beha ikusteko, eta, txapo, bikain, oso seguru, pelota txarrak harrapatuz, bai eskerpaetian, bai atzeko erotian, eskubilea ez du, beste munduko gauza, saiatu zadan bipareta bat egintzun eta kantxan erdia eta eskubia ez du, baina errebeza, bizilea, elektrikua, hankak askarrak, oso ondo moldatu zen Aritzekin, Aritzen agindua oso ondo betiaz, eta lekerikakin, eta lekerika hon bat ikusi genuen, seguru, eta parez pare, etzan alderik ikusten. Ne lagun batek esan zion bezala Aritzi, brometan esan zion, gaur ez de bentajik eman atzian, Gaur atzian bentajik ez de eman, parez parea ikusten lekerikarekin. Eta oso ikusgarria. Partiduak izan zituen askotan esaten duguna, adituk, pelotari horiak, sasi adituk, outsiderrak, batek bilatzen du ikuskizuna, bestatzuk entretenimentua, bestatek emozioa, bestatek kalidadia. Eta nezat partidu horrek osagarri guzti horiek izan zituen. Osagarri, lehenengo jokua izan zan oso parekatua, badakigu berritxuko frontoia, neskentzako oso egokia, eta mutilentzat ezain egokia. Uekuk eta ez di egiten, piloteua gehixi egoten da, baina pelota bizi ibiltzen da, bizi etortzen da, eta izan zian tanto batzuk oso peloteatuak. Eta iritsi ginen lehenengo jokun, 14. 14 iritsi ginen, eta izan zan, tanto aregati bakarrik, merezizun frontoia jutia. Gatik, 14 errebote zail bate altxasun elekek, gero beste pelota bat xarien kontra erkiaga edola altxasun, ematezun bukatuko zela, zeitzezun, txapagainak altxatza zuten, eta gero ja etorri zan izpasterreko maguan delikatezena. Errebotez, errebesakin, zabalea zabalduzun da 15 dau. Eta hori lehenengo jokua. Antxoni zeiru itxezitzaion, edo lehenengo jokuek. Antxone Aratz aipatzen ari zarete, goraipatzen esango nuke, pelotari haundi baten atarian gaude, nola ikusten dekik, enbeste ordu eta kantxa eta bai kanpotik eta barrutikan,
oso ondo ezagutuko dek. Bai, bueno, a ber, etorkizunien zer izango dan, ez zileke jakin. Egixe da, herritxun jokatzeko oso preparauta dagoela, ze fizikoki oso mutil gogorra da, 16 urte daukez, baina, bueno, futbolien igez arte Eibarko atezaine izen da, hor kategoria txikixetan, eta, bueno, fizikoki bastante garatuta dauen pelotari bat da. Ez da oso altu atlarixe izeteko, baina, bueno, berritxun gaur egun sobran heltzen da, errebesaz danera heltzen da, kantxan asko ibiltzen da, eta erretz jokatzen dau, pelota asko sartzen daue bai. Egize da, Pakitok izan da modun, eskumie badukela nun hobetu, eta ondo haitxetu da modun, bai Santi eta baina tain aipatute, egizea fronto luzien ondinok, rodaje bidabela, partidu jokati bitxulez, bueno, berritxune askotan pasete jaku, danoi, errebesa, igual pizkate motzaue gatzeakule, eta gero kosta gutxen dela fronto luzera puti, eta bueno, gaur egune profesionaletan izar bat izeteko, Gerniken jokatu bizu ondo, San Juan de Luten jokatu bizu ondo, eta horrek pronto oso luziek dieta, erakutsi mira, baina, bueno, 16 urte daukez, ezikako beze exigidu beste munduko zer izetie, aurten liga berritxun izenien Liga Baska jokatzen dabil bera nagusi mailan, urezko mailan, arrasatekin batera guia veteranu alde batera kendugaz eta eurei aukeri motzegu, eta bueno, horrekiko dabe proba on bat, ikusteko benetan gaur egun afizionau mailan mintzet, ia gorengo puntan dauzan edo ondino plana daukin aurretik. Kantxa luzean ikusi dek jokatzen? Markinen eta ikusi jokatzen, da egizera bera juvenile da, lehenengo urteko juvenile da urten. Eta igez kadeti izen da juvenietan jokatu ban urte zuen, eta bai, juvenil mailan oso ondo ibili da, badauz hortik bikote juvenil on batzuk, eta bueno, eukitzu ez partidu gogorrak, baina bai, juvenil mailan ikuste zan, zelari honena bera dala, eta berak izeten jarritxuko da dela, baina bueno, salto hori emon dagoen ja aficionauetara, eta aberror zela moldatzen da. 15 eta 14, 15 eta 13 bukaerako emaitza esaten ari zareten bezala, ikuskizuna gainezka, Antxon, bigarren setean, bigarren jokoan ere bai? Bueno, nik ez dut, bigarren zeta igual hotz xamarra zizala, egize da, Pakito kondo azaldu da egon, 14 tanto hori nik seguramente azkenen gurtitan ikusiten tanto ikonen izen zala. Ez bakarrik amaieri gaitxik, amaieri zizan lomaz, baina tantu ebera berritxun, Pakitoko zonda zaldo, berritxuko frontoien profesionaletan beste abiadura bat igertzen da, ez da Gerniken edo Martinen ikustuzune, askoz bebizitxau da. Pelota asko sartu den, pelota gatxa asko, lekek reboto oso gatxa bat eruan, einautek iparetu bat bota ban, emote bana tanto zana, aritek sarera heldu eta gelditzu behin barik erune iban. Gero defensa lanei, eta azkenien barru-barrutik kostauaz kriston zabaletu dutan, inok ez gendun espero, eta pontoi lertu izan. Oso tanto nekagarri zebe izan, orduan bigarren zeta ziren ipestot nahiko hotza izezala, eta bebai eragin bala, zeta ziren aritzek eta aratzek aldetxue lortu ben. Markagailuek kontrolauteru ben bigarren zet osuen, eta horrek be emozio falta bizkat emotzen egize da amaieran, zakit, 14 eta 10 jutetik, 14 da 13 gerturatu zile, baina esan oso arriskuen ikusi aritun eta garaipena. Muturreko kantxak dira, Gernikakoa eta Berritxukua, errezagoa izango alda, kantxa motzean ikuskizuna eskaintzea, luzian baino, aipatzen ari gara azken asteotan, Gernikan ez degula partida osorik ikusten, ez? Tanto bikainazkoak bai, baina asebetzeko moduko partida bat esateko, aipatu ari zareten bezala, ez? Lehenengo azkeneko tantu hori, eta muturrak daude, ez da, Antxon? Bai, a ber, oso fronto ezberdin edien. Nik pentsetot, Gernikeko frontoiek be moten da bela beste ikuskizun mota bat ikusteko aukeri, ez? Nik pestote frontoi baten edo bestien ikusi ligen espektakulek ezberdinek diela. Berritxun, abiadurak nabarmentzen dau, Pakito bezan da modun zule topetik gatxago da, orduan igual errematiepe ajustago hau izen behidie, eta tikitaka hori gehiago ikusten da. Gerniken eraditua, bueno, peloti ulertzen da berantzako eta beste erabateko joko bat jokatzen da, beste zuluek bilatzeko beste
era bat da, errematiek guztiz ezberdinek izan alde, baina hanbe, nik ez dut espektakulo ikusi lehigela. Egixe da, urten Winterrien niri tokau bat ezen partidutan bintzat, holan partidu bete-beterik ez dala egon, baina nik personalkin festot hori ja, igual bikotiek ez dauzelako oso orekatute, eta gaur egun dauzen pelotari xepe, aritzken dute eta besteen bat, errematera be ez di asko sartzen, orduan horrepe pestoterain zuzena daukela. Pakito, aditu baten aurrian gaude, Antxon, esatari, pelotari oraindik, aurreko hastian, eztabaida handi xamarra egontzen Gernikan, ez, hirugarren setaren bukaeran, Urreisti eta López zean kontra, ziren, guain Goitia eta lekerika. Goitia eta Lakerikaren kontra, saskia marruan punpa intziola, bote egin ziola, eta hor 7 minutu egon ziren bai edo ez, eta telebistatikan jarraitu genuenok, esatarien azalpenak entzun, irudiak ikusi, baina bertan zeudenek agian badeko nahasmena, Pakito, bar edo zalantzaren txokoa beharrezkoa da. Nik zea pixka bat egingo nike historian nola izan duan barre. Igual barren ibilbidea azkeneko 3 edizio hauetan, ezta? Hasieran, zenbiltzan kantxan 2 epaile, eta jarri zuten zalantzaren txoku edo hori jarri zuten. Oandala 2 urte. Hirugarren Winterren 3. edizio jarri zuten. Eta ordun guk ere kritikatze genuen falta emandun edo ona emandun epaileak gero bea junbiertzula ikustea. Eta ordun subjetibidadea sartzezela eta hor beste norbait behartzula. Egon zan ordun ere partidu bat Johan López jokatzen zuten, ez dakit, ordun etzeon finalerdiko ligaskarik etzeon. Eta ez dakit izan zan finalerdiko partidua agian izan zan Goiko eta Lekerikan aurka. Egon zan pelota bat, pikabete bat edo eta Lópezek utzizun pasatzen, eta ontzat eman zuten. Eta Lópezek esatezun belarre jahezuen da behar ikut entzun egintzula, kontrakantxan josula edo gutxinez txapa. Baina, etzeon irudionik. Etzeon irudionik, eta ua gelditu zan, holaxe, bertan bela. Gero, etorri zuan Durangoko lauko finalean egon ziren hor erabaki batzuk hartu zianak, eta duela urte bete Antxonekin egon ginean, podcasten da horretaz hitz egin genuen, egon zian erabaki batzuk, gogoratuko duzuen, Erkiagak azkenean partidua bota egintzun. Horrek baldintzatu intzun partidu haua, orduan finala ere bai, baldintzatu zuen, etzun finala jokatu, eta orduan erabaki zuten aurreko urtean barra egitea beste epaile batekin. Segitu zuten kantxan 2 epaile, eta Antxon Alberdi jarri zuten zalantzan txokuan. Horretaz hitz egin genuen, da gu postu inginean, da esan genuen, Antxon pilotaria, esataria, epailea ere bai, irakaslea ere bai, eta orduan ezaugarrik ona zauzkala, eta efectivamente, hasi izan bera. Gero ere esan zigun, berak ofizioz ikusten bazun zerbait zalantzako ofizioz sartu altzela, eta sartu zan, behin baino gehiagotan sartu itzen, ezta? Sartu itzen, eta ire arrozoia azalduken, ire figuran jarri epaileen gainetik, gero, zerbait ikusten bauen zalantzan ez sartzeko, itxurik etzaukala. Eta holaxe izan zen. Izan tan partido bat, Ladutxe Mantxi, Urrutia Baske. Eta orduan ere 3. jokuan launa. Eta Baskek boti egin zion sestun, baina kantxako epailek etzian konturatu. Eta bipareta botasun, da partidua bukatuta. Baina Ladutxe eta Mantxik eskatu zuten barra, eta efectivamente, aldua. Eta orduan, barra baliogarria izan zen. Orduan, parkatu Pakito, Ladutxe eta Mantzi ez ziren ohartu. Ez ben eskatu, ni ofizio sartu nintzen. Ofizio sartu nintzen, oindik, esaten duguna, ofizio sartzeko almena, eta, claro,
espaitzen kontuatu, partidua jungo zan, Urrutia eta Baskentzat. Hori Edo- justua izango zan, netzat edo- ez. Edo ofizio sartzeko aukerarik izango espanu. Hoi da. Eta orduan, ez zan justua izango. Agian finalera, agian sartuko zian Urrutia eta Baske, baina sartu zian Ladutxeta, eta Mantzi. Eta justua izan zen. Gero, aurten gertatu da ere, ez da gauza bera gertatzia, lehenengo jokun, edo bigarrengo jokun, 5 goazela, edo 5 tantoan 6, 3 jokun launa goazela. Launa gazea, partidu erabakitzen du. Eta hori gertatu da, aurreko batian ere uste dute Olaran eta Gorkan aurka Erkiaga Ibarluzea, 3 jokun launa eta Erkiagak ikutsu otezun, edo ez otezun ikutsu. Eta badago zenbat buru, hainbat buru. Badago jendea esaten duna, fuera barra. Eta nik esaten dut, teknologia egonik, hori baliatu egin behar dela. Orain, uzunea daukala, eta agian baliabide gehiago, ikusten dut, boti egiten dunean, neiko ondo ikusten dela. Barren bidez, neiko ondo ikusten dela, orain dago arau horrekin, ustailetik kanpoa da zenbada pelota falta, hori demostratuta dago. Horai zailtasunak izaten dira, ikutu du edo ez du ikutu du. Noski, ikutzen badu bete-betian edo gehixio eta norabide aldatze baldin bada, barran beharrik ez da, zeren kantxako epailea konturatuko da. Baina, gero beste gauzat, aurten, Aitzol Gallete Beitian elkarrizketa atera zan astelenian, eta esaten du berak ofizioz ezin dula erabaki, ofizioz. Eta aurten 3 epaile daude. 3 epaile bat gehiago, orduan, aurreko urtetik honea, gutxinez aldaketoi egonda. Ikestak, ni barra ikusten dut, injustizia batzuk konpondu diala, eta lehen esan dugun partidu hori. Claro, orain oanguntan gertatu da, argi eta garbi, lekerikai bote egin ziola, argi eta garbi. Gero beste hori, oso erabaki joi hartu zuen, da hori respetatu gerra dago. Bai, Antxon, egon nintzen hor ire ardurapean zalantzaren txokoa, barra, aldatu egin ditek, guain beste badago, Gallete Beitia, hori nola izan da, Bai, bueno, nik igez, Pakito kondo azaldu de moduen, igezko lauko final aretan, Erkiagakin pizkate polemika hori egon zanienetan, niri deitu jostien, bueno, denbora bat hoi esela ja pentsetan, haulako figura bat ipintzi konbenigarri izala, epaiek laguntza bat bibela, bueno, konsiderete bela, epaiek akats batzuk itxe zituela, bueno, azkenien danok itxu zakatzak, eta paseten dien gauza di, eta bueno. Claro, niri deitxuztienien, gelditze ziren, ez dakite, 10 egun edo winterra azteko. Nik, ETB-ko esatari moduen, nik winterra esatari itxeko nengun, eta claro, bizkat, harrapa usten, xok baten, ez? Eta bestotik ez behazaldu nebala. Esan otzen, bueno, itxidezu oso 24 ordu pentsetako, nik bueltat emonotzen, da, bueno, claro, pelotari xebe bana zenez, eta, bueno, ardura pizkatekin, esaten, niri erraminta hau egoteko aukeri eskainiko bastien pelotari moduen egotien eiko neuke. Eta gainera gentozen egoera batetik, eta bueno, ETB pegarik ez banipini, eta itxie erabaki den duen. Aziri neko zaila izan, ze ez geunkizen oso argi bez, ez dut, 10 egun lehen hau ez haustien, eitxeko, baina ez gendun ez eben, ni heldu nintzen urriko azkenen gaztelenera ara, eta ondiok ez geunkizen ez da zelan funtzionau bilen duen. Ira, Pakitoko ondo azaldu den moduen, nik esaten otzen niri, gainera eureko lan saldute, ez haustien epaien gainetik egongo nitzela, ordu, klaro, nik esaten eban, hasiera esatu ezten, bikote bakoitzak set bakoitzien behin eskatu aldau. Bai, baina, ni hemen banau, eta zozer pasagu dala ikusi baot, eta tarixe konturitzen espadie pasetan lagakogu, ez dauke zenturik ni hemen egotie. Baliabide hori daukezu, eta ez dut dira. Orduan, bueno, onartu hostien hori,
eta holan funtzionau gendun. Eta, bueno, ja gero, esperientiziek emototu bizkat, zelan funtzionau zeinken edo ez. Nik gabezi batzuk ikusten itxun, geun bezala, hori, peloti ustaizaz ikutu daben edo ez jakitxe oso gatxazala, nik audioa eskatzen eban, ze pelotarixek peto batekin jokatzen dabe, euren audioa entzuteko eta grabetako, baina, claro, esatu ez dien ezin zala garbitzu bakarrik euren audioa nik eukitxe. Ordun audio tipe ezin ginen fixau. Irudixek argi gelditzen da, ez da argi gelditzen. Ordun nik ja Winterra amaitzen zoien einien, eta semifinaletako esperientzia horrepe pixkat laguntzen dauz, azkenien nik Winterra joatzen pelotari danekin harremana dauket. Eta eneba nahi bez inoa sasaretzeik, oinornia sasaretzeik, ez bintzete voluntade txarra zebilen itzelako, baina, bueno. Eta orduan nik erabakitxe argi neuken nik aurten ez nebala barreitzen jarraitu nahi, eneukelako segurtasunik erabakitxe hartzeko baliabide danak eukiko nitzunik, eta eneba nahi sartu pixkat holako aurreko aztien enkertatu zan foioietan, ez? Nik Winterra amaitzuteko nitxain eban epe bat, pentsetan enpresian aldetik balorazio bat edo ingo gendule, edo bueno, esperientzia zelan jundan edo pixkat komentauko gendule, baina niga nahi inorrezan etorri galdezka ez ezer. Orduen ni ja aurte, 2005ko uda bukaeran ikusten ja Winterra badator, hemen inogok ez dago ezer esaten, ez nahi azkenengo gunen artegon, Donostiko Final Fourra hasi aurretik, nik zigorri izan otzen, nik aurten ez nahi hauen, eta nire argumento danak presteru nitxun, baina ez duen eskatu. Osea, ez dien eskerrik asko sasoz abisatzearen, eta listo. Vale. Bueno. Ez duten ez dakit aurten zehaz modoko zuen, baina nik ez nahi. Vale. Eta, bueno, horretan gelditzu zan, eta barri dugu nintzen urriko azkenen gaztelenien aurten esatari moduen, eta nik enek izen barrik egongo bazan, eta egongo bazan zeinekin biban. Nik nire buru eskenin eban, nire iritzi emoteko, inkluso pertsonan bat edo beste gomendatzeko, baina inok ez duzten ezer galdetu. Eta bakitu nintzen, itzole lan. Lehenengo egun horretan, bebai konturetu nintzen, aldaketak egoziela. Nik igezko Winterrien, mikro bat neuken, nire erabakizega saltzeko publikoai, kamera bat neuken, ETB-ko emisioen agertzeko, eta erabakizek moterako orduen foko bat pizte jaten. Orduen fronto zuen niri begiren esan. Aurten olakorik ez dago. Aurten epaiek zuzenien kantxako epaia zeitzen dugu erba, euren arteko konversazio bat da hor, eta ez da zelako azalpenik emoten. Publikoek ez daki ze erabaki hartu dan, bakarri daki tantu ezen alde jauzidan, eta listo. Nipestotor atzera pausu bat egon dala, ze aurrekuen gainera nien nintzen frontoien egon hori gertatu zanien, ze txaten toketan komenteti eta nintzen jun. Eta aurrengo honien euskitzek dituzten. Martitzen goizien euskitzek dituzten, haber ze iritzi neuken galdetu osten, da besti, da zazten berak faltan botate bala, ja ez bakarrik telebistara begire, bezik eta frontoien negozien 2000 pertsonentzako, zein dan erabakixe. Gentie frontotik urte zan, eta ez dakit. De hecho, nik gaur egun ez dakit, zeinok ez dago azaldu, barreko epaie, ez paban lekeren boti epitau, edo inautek ikutu bala pitauan. Ez dakigu. Ez dakigu. Eta hori, ni pestotatzera pausu bat izen da. Bai, begibistakoa da, informazioa ematia publikoari ezinbestekoa da, egin nuken bezala iazko urtian, ez? Figura azaldu, entzute zala, hori publiko itxienez jakin dela zer gertatu den. Hori kirol modernoetan, estatu batuetan, da hori lehenengo gauza da, ez? Epailari entzun egite zaio, jendeak badaki zer gertatu den, lenguen gertatu zana, niri, etxetikan, ez diozu tankera, bapatean ez da, etzea kontuatzen hau, zer etxe pasatu nahi da, baina benetan, ados nago, atzera pausua, eta zer esanik ez, bertan egon ziren entzat, zeren hor badakit, bakarren bat frontoitikan irten, edo etxera joan, da jakin gabe, telebistaz berriz ikusi gabe,
zer gertatu zen, ez? Azkenean erabakia zergatikan epaile irabazdia zer izan zen da galtzailea Pakito Antxoni entzun da era pausua. Bai, atzera pausua eta nik ere zea aurreko aste honetan astelenian eta Aitor Albizukin da hoietaz da hitz egiten da beraiekin sensazioa izan zen aurreko urteko azalpen horiek fantasiala. Orain bakarrik izan zuten pantailan ikusten zutena, pantailan ikusten zutena, ETV-ko pantailan errepikapena ikusten zutena, eta nik uste dute han pentsatzen dutela, lekena boti egin ziola. Lehenengo toman ez da ikusten, baina beste toman ikusten zen bigarren gun, ez da. Baina azalpena eta jendia, eta hau, nola markagailua ibili izan alde batea eta bestean nonbait epaileak aurrena markagailua eman zion, da markatu zuen, leken aurrena eman zuen, 5-4, goitia eta leken alde. Geo, jauzia edo botia ikusi zuenean, beste aldea. Eta jendia orduan, eze gertatzen da, markagailua alde batea, bestea. Eta pinganillotik beste Aitzol gainete beitiak erdiko epaileai ematen dio agindua edo bere iritzia edo bere irizpidea. Orduan hori egontzan aurreko urtean esan dugun partidu hortan Antxoni kosta egin zaion azalpena ematea, izugarrizko burrumba jendian eta esan duguna, hirugarren jokun launa partidu erabakitzen da, eta aurrekoan komentatu genuna, Juan Ignacio, eskerrak apusturik etxeola trabesarik, bestela jendia hasiko zen, boletu puskatzen eta aulkik puskatzen ere, bai. Orduan, atzera pausua, bai, orduan, ikusita, ze gauza gertatuen neurrik hartu gerko dituzte. Beste gauza bat, nik esaten, araua uste du dagola, joku bakoitzean eskatu aldula, bikote bakoitzak, eta epailebeak eskatzea zalantzazko txokua, berak ikusi badu zerbait zalantzakua. Eta berak eskatzea, beste kiroletan, beraiek eskatzen dute. Ni Pakito, iruditzen zait, 3 epaile daudela aurten, ez? Aurten da lehenengo aldia, ez da? Bai. Betidanik, hala ezagutu dugu, eta normalian kantxa oso ondo kubritzen da, ez? Gero akatsak egoten dira, gizakiak garelako, eta akatsak hor egon dira, eta egongo dira. Baina, lego aztekua ikusita, atzera pausua, nabarmena da, iaztikan aurtenko sistema honekin, zalantzan jarriko nuke barbera. Azkenean, epaileek erabakia tita ematen baue, kale edo bale, aurrera dijoa. Horrela ezagutu dugu. Teknologiak laguntzen du, baina teknologia ondo erabilita, ondo zuzenduta, arauekin, ez hor nahasmena, sekulako saltsa, eta gero, aipagarriena nere ustez, publikoari azaldu inbertzaiola. Eta horre, ire irudian txon, etzan oso egokia izango iretzat, baina guk behintzat eskertu itegenen, horre autoridade bat, ofizioz edo, esatia, pedagogia egiten da ere bai, baina aurtengoa, nik iaia errotikan sistema bera, espada aldatzen, espadute hobetzen, esango nuke hortarako 3 epaile zaldiarekoak. Nik azalpen txikia bakarrik. Nik neuken proposamenetako batzan, nik argi neuken nik enebala nahi egin, azalduteko horregaitxik, nik nigana etorri bazin galdetza, zela nengo zeunko ez dakizet. Hangoiko figuriek ez dau komunikatzaile bat izen, bier, ez da beste munduko ezerbit nire ustez, Nire ustez bidan epaile bat, irudixek aztertzeko gai dana, eta horretarako nik uste epaile danak diela gai, eta nik ingo neukena zan, hango epaileek einbidamen komunikazio bakarra da, futbol amerikarrien itxen daben moduen. 3 gauza esan aldozuz. 3 esaldi bakarrik esan aldotxu. Kantxako erabakia mantentzen da, kantxako erabakia aldatzen da, edo aldatzen da, edo ez dago evidentziarik kontra nitzeko eta mantendutzen da. O se confirma
se mantiene o se cambia. musikan. Listo, eta ez daukezu beste azalpenik emon biharrik. Zatozu, irudizek ikusitxe, kantxako erabakia mantentzen da. Konfirmatzen da, edo aldatzen da. Eta listo, eta azaldute da, publikoe enteraute moten da, eta kumplidozu bete behar hori izan daigun. Nik azalpen gehiago emoten eban, lehen gurti izalako, eta, ero esperientziaz beti hobekuntzak ikusten zoizelako, eta zatozu, hau holan igual hobetu alzan. Nik bestot nahiko edala, eta edozein epaiek, einaldaben lana da. Baina, igual itxaku okurri du, edo holan itxera baki dabe, eurek jakingo da beze gaitxik. Hori da. Entzungo aldute dakitenei, pentsatzen dut. Akito, alde batera utziko dugu puntu hau, eta sartuko gea partidaren gainean, anaiek, Johan eta Gorkak, Barandika eta Baskeren aurka. 3 jokotara, historio desberdinak, joko bakoitzean. Lehenengo jokuan Gorka hasi izan fallatzen, lehenengo 3 tantotan 3 pelota fallatu zuen, fallo handik izan zian, eta nik ez dakit, aurrekoan esan nun, ez dakit hauek anaia bezala, bikote bezala, anaiak izanik bikote bezala sumatzen duten. Eta aurten jokatu zuten estreineko egunean, urriko azken astelenean, jokatu zuten Goitia eta Leken aurka, eta favorito zian, teorikoki, gaina Goitia zetorren mailiketik, eta 2 jokotan da ez zuten partido ikusgarri egin, beste, beraiengan beste espektatiba batzuk dauzkagu, eta gaina elkarrekin jokatzen zutela, denak gogoratzea, Iparraldeen duela 3 urte lanak, eta ez dakit irabazi esote zioten egin Goiko eta Lopezi, eta gero beraien ibilbidea, eta aldiz, gero beste 2 partido jokatu zituen Gorkak olaranekin, eta partidu gontan fallo ugari eginez, etzan partidua oso dizdiratzu izan. Ez ziren egon, badakigu, ez direla errematatzaile petoak, Barandikak ere, sakia ez ziren asko kentzen Johanek, aukerak izan zituen errematatzeko, eta ez ziren errematatzen. Atzea kargatu zuten, ikusi zuten fallu antzeola, Gorkaki fallua, eta ikusten nuen Johan 10. kuadroa, 10 dira, juten, hau. Eta, baina, emozio egon zan hemen ere, 3 jokota, 14 partida jokatu dira. 14 partida jokatu dira aurtengo neguko txapelketa hontan, eta 14tik 7 joan dira 3 jokota. Eta 7 horietatik 5 partida bukatu dira 5-4. Bestia 5-3, eta hau, azkeneko hau, 5-2. Orduan, esaten duguna, ikuskizuna, emozioa, kalidadia, orduan, 3 edo 4 osagarri horiek dena batera, eta hemen esan izan du ikuskizunatik, egontzan emozioa, eta kalidadea, tanto politxa batzuk egon ziren, baina fallo handik ere bai, eta 2. jokoan, pixka bat asentatu ziren, da, gaina entzutzan, hauek pelota ez zuten aldatu, Johan eta Gorkak, pentsatzen zuten nekatuko zutela Baske. Eta Baske nekatzeko pixka bat, eman behar da, Antxon, gainetikan, bezperan edo, Daniatik etorrita horrek ere ez du laguntzen, gehitu ez behintzat, beti kalterako da. Nola ikusiuken partida, Antxon? Bueno, ni pentsetot, bidaiak, obviamente, ez dau laguntzen, ordu aldaketi, eta gorputze beti ezberdin da, baina ni penstot eragin gehiagoki bala frontoi aldaketiek. Zuk ondo ezautuko zu Daniako frontoiek, gaur egun oso pelota bizizekin jokatzen da, laburra ube bada, eta joko estilu oso ezberdin da. Iseitxe gehiago urratzen da berritxun jokatzera, Gernikan jokatzera baino. Orduan ni penstot
horrek igual eragin gehiago bala, eziela oso ondo moldatu, batez begorka lehenengo setorretan Gernikeko frontora, ez? Gero, ni bat natoz pakitok komentatu da benaz, ni pestot anaizak bikote moduen ez da bela ondo eskontzen. Egixe da, guante horreko final hartan Goiko eta López de konta hirugarren setien 5 eta 4 galduela, baina euren etxeko frontoien, biarritzen, karakteristikak bezberdinek, biarritz be fronto bizixe da, eta Johani hori ondo jutako, baina Gerniken nitzako ez da bezumetan. Johan 10 terdire bajatziek gorka iztotzen meze ditzen, ze gorkak berak jokatu bidago horrien, gorkak 13tik ez dau ezer eitzen, orduan ni pestot ez da bela ondo eskontzen. Eta gero nik emisioien aipatu neban. Aurten Johanek partido bat jokatu dau, galdu iban, gero hori txarrez lesionaute gozan, Olaran sartu da bere partez, Olaranek 2 partiduek irabazitzu, Olaran ni esker semifinaleta sartu die, nik pentsetot Olaran etxen bizala semifinaleta etorri bizan aurrelarixe. Nik ez dut hori erabakitzen, Johan etorri da, eta ikuste jakon, berak erakusteko gogu eukela, irabazteko gogu eukela, baina bueno, ez zien gai izan. Bai, gainera horre sakerrestuan bote korridora behin da berriz juntzan da horrek ez du seinale ona ematen, ez? Pixka bat atzelaia gutxi estea bezala da. Bai, nik gainera aipatu neban, lehenengo sakia eta bani, ni atzelari bitxe banintzen, niri molestau gostean, aurrelarisek erabaki hori bat, ez ni naizok bilatu laut erdizien aire, eta bota bipareta, edo bota dejada bat, eta maitxu tantuean. Ez etorri behatzire bote korrido sartuta zerrin biozu behatziko aderotik, ez dakit. Eta, bueno, anaisak die, eta igual berbain duken, zer zan, ez dakit, baina ez dakit, ulertzeko oso gatxa iruditzaten egoera batzan. Konfiantzaren kontuk izango ez, anaiak izan da, beti erresagoa da, beste bati egitea pentsatzen dut. Gero, ematen du ere bai, barandikak eta barandikaren eta bazkeren estrategia, sartu eta bota, eta sartu eta bota, eta sartu eta bota nahikoa dela. Kenean, aurkariek lehenago edo geroago galdu egiten dutela badakite, eta ez aldiete estrategia horrek ematen aukera asko aurrera, eta bate daki zenbateraino, zeren azken finean dinamika konservadoreena, akatsa gutxiago behar bada, barandikak bigarren jokoan eukizitxun aukera batzuk errematatzeko, eta hala ere atzea bota, eta bueno, bukaeran partidua bukatu, pakito, Urreizti, Gorka, hauek kale asko egiten dituzte, galtaile dira askotan, orduan, barandikak nahikoa daka, bere joko sistema horrekin, ze iruditzen zaik? Bueno, esan dek Urresti eta Johan. Bueno, Urresti errematatu eta ausardia desberdina zaka, Johanek ez zaukak Urresti dakain ausardi hori. No, ez dizkiteke partidu asko jokatzen, noan esan daiteke Johan azken aldea jokatzen nahi da, baina Kiriela jokatzen nahi da, eta Antxonek esan duen bezala, Daniako frontoian. Orduan, segida batez, partidu batetik bestea, eta bai, ikusten nahi gea, izugarriko gauzak egiten dituzte, eta gero momentu klabe batzutan, igual, fallatu. Urrestin azkeneko partidua, zori gastok izan zen, hirugarren jokua bideratuta zaukatenean, sestua puskatuzun, da sestu berriakin, izan zen, izugarrizko alukeria izan zen, faena handia izan zen berarentzat, ikusi genuen, probatu zuen lehenengun, ja engantzatzen ziola ikusi genuen. Birremate, bilatxapara, azkeneko tantu ere gora, orduan, hori izan zen suerte oso txarra izan zuen azkeneko partiduan. Antxon, suerte txarra, baino gehiago esperientzi falta, zeren Pakitok esaten duen bezala, lehenengo pelota zesta aldatu zunean, lehenengo pelota errebesakin frontizetikan gora joan zitzaion, eta hori ibili garenok badakiguta ibili ez direnek jakin dezate, zestoak normalian, hori ez dula gore inbier errebesakin baizik eta frontizer dira, edo pelotariak botatzen duen lekura, baino nahi gabe gora juten danian,
horrek esan nahi du engantzatu iteiola, eta eskubiekin berriz pelota beheraka dijoa. Arrazoi hori horregatik handa, gero bi erremateak txapara joan zitzaizkiola, ze nola ikusi gukenik, Pantxon? A ber, ez dakit, nik zure galdera honen erantzune lotuko eta aurreko galderiaz pixkat, ez? Ni pestot Parandika oso pelotari inteligentia dela. Nik bizio zuen jogatut, nire edadeko da, eta aetitatik jogatu gualkaren kontra, eta beti zen da oso pelotari inteligentia. Berak partidu oso ondo irakurten dau, badaki aurkarizetan zein dan puntu debile, eta hori esplotatzen dau. Askotan, atzelarixe izeten da, eta bueno, atzerak kokue kargau, eta harina oberandua, irabazikot partidu ez, berak fiziko oso ona dauke, pelota asko sartzen dau, eta lanerako bilurrik ez dugu. Semifinaletan daukegu zen beste aurrelariziki konparaute, berak hor punto eta erdiko aldie dauke. Egizea Johan igual ez dela hain errematatzaile, baina bueno, Johanen kontra sartzera ez dauke galtzerik. Berak beste edo gehiago sartzen dau. Eta gero, Alex Goitia eta Inautu Risti, bisek saku antzerako ezartuko nitxun. Bisek bitxentzatez oso aurrelari arriskutsuek, edozein errimateitzeko gai dienak, baina fiabilidade punto bat falta da bena. Jarraikortasun bat. Partidu baten, 13 egindako eta 2 galduteko ez ditu ez ditzen. Igual itxotu ez 15 egindako eta 9 galduteko. Eta más menos horretan, Barandikak badaki, berak irabazten urten aldabela. Erkiaga bat egongo balitz, hor arrisku izeuko luke, baina estrategizi beti izango zen bat. Erkiaga saiestu eta atzelari jokue kargau. Berak bizio zuen nolan jokatu dau, eta oso ondo joako. Gehizea edo gitxea guztauko atzu, ikusgarri zegoa edo gitxea izango da, baina lizitu da, eta funtzionetan dau. Orduan, nik bai ikustot, finalera heltzeko bikote nahiko segurue Barandika eta Bazke, txapela irabazteko ez dakit. Ikusi biko da zein jetzen den finalera, nik ez dut ondinok Urriztik eta Lopezek heldu aldabela finalera, ligazkan partidu hori jokatu zen, eta Urriztik eta Lopezek bi eta utz nahiko erretzira ziren, orduan, bueno, ikusiko gu, ez? Nik ez dut estrategia horrek funtzioneko zela. Eta pizkat, zuka bigarren iztezun galderiaz lotute, Einauten pilak atzorrek, ez dakit hainbeste nien itzen ohartu nik telebistatik ikusinean partidu hori, nien itzen ohartu hainbeste zestiek engantxau itxoten edo ez, baina bai ohartu nintzen, ustot bigarren jokaldizen, nahiko kantxarritxik kostau bat barrure botatzen dau txapara, aurkarixe Alex Goitia biparetera zoien, eta leke euen han errebotien inkaute. Frontizien txapatik 2 metrora jota bet tanto izango zak. Nik ez dut uste hainbeste izez alakatzori engantxetotzelako, baizik eta aurrelari arriskutsuek dielako. Arrisku asko hartzen daben aurrelarisek die, euren jokaldixek oso guztaute doiez, eta ez, seguru. Barandika jokaldi hori izen baleu, txapatik 2 metrora joko leuke. Bigarren boti 7 kuadroen emongo leuke, da tanto izango da. Pakito, zaizgapena ikusita, gauzak estu daude, hor irekita oraindikan, datorren astian Urreiztik eta Lopezek, Zorozabal anaien kontra daukate, hilala biziko partida iaia, ez? Bai, zatikan, hoi bila dauden puntu banakin, aberajea aldekua daukate Urresti eta Lopezek, eta Solozabal anaiak aurkakua, bitanton aldea hola. Eta horre biletakon batek bita bat gelditzen bada partidu ere, igual matematikoki ez, baina oso, bueno, orduan bai katramilatuko litzakela. Horre finalea sartu nahi duenak, hor bita utzi irabazi beharra dauka, dudarik ez. Atzoko, asteleneko emaitzak, indikan txapelketai eman dio, indikan emozio gehizio. Izan bazan bita utz, eta ematen lau hartu, eta bestia utzak ingen ditu, orduan tartea handizio, baina orduan, pixka bat hor, denak tropela hortan sartu dira, bi bikote irukin, da beste bilak batekin. No, daki, ikusten ari geha, esusteko batzuk eta txapelketa hontan, eta segi daitezela izaten esustekoak. Beti emozioi gainezka, jendia disfrutatzen nahi da, gehiengo batek disfrutatzen da.
Olaxe dituko. Antxon, beste notizi bat aste honetan irakurri deguna sare sozialetan izan da, ez dakit frantsesez jarri dute eta erdipurdi bat ulertzen du, signifikazio kontuak askote diren hor agertu dira bideotan iparraldeko buruzagiak eta gero goikore tartean zen, horren gainean badakak informazioa edo Ez informazio zuzenik, bapez albistitan urtezana entzuneban, nik badakit 2 urte badaro jozela Donibane Loitzunen, ez dakit Frantziako operazioan bitartez edo, pixkat, entrenamento batzuk eta eitzen, ez dakit baliabide gehiago emoten batzien, nutrizionistak eta holan, hango pelotari sei, ez dakit ze puntura arteko laguntzi edan, ez dakit ona, eramaneko ordezkarisekan egotiek egoaldera hori ekarteko asmo dauen edo ez, nik ez dut pelotari moduen, berritxuko klubeko kide moduen nik ez dut ezer entzun, pelotari sei ez dut ezer entzun, hemen horrei buruz ez da ezer entzun, ez dakit, zinik azalpen gehiago. hor goikoren figura, kirol zuzendaria bezala, ez dagoeneko zenbat urte dira, pakito 2 urte bai, jarri zutela puestuan, bueno, jubilatu, erretirua. Azkeneko 2 ediziok. Antxon, Bai. somatu da hor hobekuntzak, beharrezko pausuak, hau da, Ameriketan player development edo esaten deitzeietena pelotariei, eta ari naiz, goi mailan daudenei ere, laguntzen, hobetzen, coachak edo ensaio bereziak, edo jarraitzen dugu, betiko modun. Nik ez dakit horlakorik zerrein badau, nik ez dakit konstantziarik badakit oindala aste batzuk Urrutia eta Del Rio txapelketan sartu aurretik edo beraiek zabaldu bela pizkat Del Riokin ensaio bat eitzen Gernikan eta holan, baina bueno, ez dutentzetan holan jarraikortasun handiko ezer izen danik, nik dakiten puntura arte bintzet ez dau goikok berak bintzet holako ezer eitzen, isilien eitzen espadabe bintzet nien azenterau. Figura horren falta somatzen dek? Bueno, nik faltan somatutena da, pizkat, zirkuitu honetan sartute dauzenetatik kanporako lotura bat, ez? Oin badakigu zirkuituen atain sartuko dela Lopez gerretiratzen da belako, bueno, nire iritzisek daukaz eta pentsetot aurten Wintera jokatzen dauzen 8 atzelarietatik urren urtean igual post 6 egongo diela gehixenez, gehixa ez, eta zein sartuko dan pentsetan azten azenien, ez dakit zein sartuko ben, aukeratuko bat, okurritzerakoena, baina hor, prozesu bat eitxe komeni da. Entrenamentu batzuk, edo ez dakit igual, nik bigarren, 3. urtean esan, baina, Winterra olako exitu egitzen da ben txapelketa dizen da, eta partidu bateko jaialdi zeiten diren, egin da egun, aunque sea set bateko txapelketa bat, bastakit sub-23 bat, edo etorkizuneko pelotari batzuk aukeratu, pizkat prestatzen juti nahi zuzenak, edo lako zozer, ez? Bintzet, lotura hori, ez? Azkenien, horra salto itxeko, goikoko, bueno, esaten dabe goikoko aukeratu bizaitxule, bueno, enpresiek aukeratu bizaitxu, eta derrepente jartzen zaitxue hor, venga, bizarpatu dizu, erkeagan kontra. Nik bestotor adaptazio fase bat egotie komeni dela, baina ez dakite euren planetan sartzen dan. Labur, Antxon, zestaren bilakaera karbonozko horren aztarnarik baditugu edo Nik ez. isilpean. Nik ez daukat. Pakito, gogo eta onak Antxonenak hor badago lana gogotikan egin beharrekoa. Bai. Haundila, arlo guzitan, baina nik uste dute zestapuntagoan nuntzegoen, da non dagoen olatu honekin dau, transizio une batien gaudela, transizio momentu batien gaudela, eta... Bai, baina Pakito, barkatu moztia, bestela astu ingo zoi, baina neri kezkatu ez, esango hitzak eskatu, baina atentzioa ditu dit, Antxonek esan duna, zigorri esan zionia, zigornik ez dut jarraituko, eta eskarrik asko. Elitzateke normalena, bueno, norbatiek, eta ez
gure aurrian, gure tertuliak kide delako Antxon, nik uste dut gaur egun gutxi ongoiala ez da puntaren inguruan hainbeste arlo ukitu dutenek. Beraz, olako figurak espaditugu aintzat hartzen, progresioak nekez egingo du, eta bai, ni naiz lehenengoa edo hortzen abil esateko nun geunden da nun gaude, baina nun gaude eta zer egin behar dan, eta aurrera egin behar da, ez du balio, eske, hoaita labost urte, kanposatuan de geunden denok, funeral batian. Bueno, urraz batzuk ere, eta horretikan atentzioa deitu dit, eta esan beharra nakan. Pakito, jarraituko dugu, haustea baditugu aurrian, bertsoarekin bukatu. Bai, nik esatein transizioa, eta prekaritatea bat, eta Antxonek esan duen bezala, balantze bat egitea, balantzea ekonomikoa bakarrik ez, funtzionamenduarena, hoiek hobetzeko, beti hobetzeko, eta ideiak hartzeko. Eta nik pelotari hoi asko ideiak, beraien errespetagarriak denenak, batzukin ados egon naiteke, bestatzukin ez, eta errespetagarria. Eta prekaritatean barnean, pixka bat, igual lusatu ingo naiz, ez dakit, denbora badut. Beste batek eutziko. Bai, denbora badut, ez dela lusatu igual ingo nahi. Lusatu ingo gea, eta badagago denbora izango ditugu saioak, baina, ekito, ezinbestekoa ire bertsoa. Bueno. Berritxuk zesta puntan, galanta historia, pilotari mordo bat, baita pilotari loia, praktikatuz gogotik, baita teoria, horrek ematen dio, bai kategoria. Orain ere badute, ona arrobia. Orain ere badute, ona arrobia. Behondik ila, Pakito. Antxon, berritxuko arrobiku aiz? Ni bai, ni oso, Markinen urten bat edo ineban oso txikita, baina orduen Markineko eskolide ezebilen bat fin, eta ni ez dakit 11-12 urtekitza berritxurek nintzen. Berritxuko... Herri artekue berritxutik jokatu dut, así que bai, arrobik. Berritxuko arribitxia, esango nuke. Antxon, mila esker, ire denboraren gatikan. Bai, ez da zer. Segi hor lanean, handik edo hemenik. Aldugu nahi gogu. Pakito, izan ondi, urrungo hastian, edo elkarren berri. Eskerrik asko eta berdin, placer bat, eta ondo izan. Venga, agur denoi. Bai, aio.